Arratsaldeon. Lehenengo aldiz atozenak aurten, baina aldez aurretik ez autozu azoki, ez? Bai, hori da. Lehenengo egune Durangarroke aprobetxetan dugu apurtxu bet ikusteko, ez? Eta, zelan ikustu aurten eraberritute erabat, ez? Ondo, dana aldatute asfaltaldiko partez, egon dala lehen bestera batera, oin aukera gehiago moten dago ikusteko, eta barruan zadau sartute eta izten dago hobeto esango nukenik. Hori da, hobeto, ez? Bai, ikusin biera oin agenti peserriñon da eurentzako ja erosu bada. Bueno, ja, ideia bataz basatu zer eroteko asmoa, zer erosteko asmoa, zer? Txikitxo badeko toin, eta txikitxo intzako nabila hemen justu harrapo doztezue jolasen bat, edo puzzlen bat, edo harrapetako. Eta ontxe justo, nurren liburu bat, bai, hartu barri. Eta zerbetzako? Niretzako ondino egiz izan ez da behitu. Behitzen nabil lehenengo txeko txikitxuek, eta gero denpori badau eta espada betetan larri, nintzako behartuko tarte bat. Arratsaldeon, Miren. Liburu udaberritzen aurkeztu zinuen, suposatu esperantza Durangon azkenengo igoera txori, salmenten igoera txori egiteko, ez da? Bai, hemen txandan izaten ez, udabarrikoa zen lehenengo labealdea, oin ja beste batzuk dago ze lehenengo lehenroan, baina gure basa behor da bueltaka eta ia. Oin arte aur literatura landu oso gehiago, oin helduentzako, gogorra badaki gogorra izen dela lantzie basa, baina, alde horretan joko zu, ero jarraituko zu aur literaturaz, be? Momentuz biletan ibilenaz gustora, egize da oso barik eta desbardina dela bata eta bestie, lana eskatzen dago, denpori eskatzen dago, eta aldoan neurri zen jarraituko tidazten ez dakin dorentzat, baina... Batzu bestie, aukera dagoena, ero gogu edatorren Horixe da. Zaka lehenko gogune? Ondo. Ze esperantza, zero? Ontsi ja lasea, baina goizien mobibe. Hume asko. Esperantza dinot hemendik aurrea, jentie saltzeko eta? Ondo, hobeto. Geur gitxi, baina bizer eta etxi jende asko etorri bida orduen. Zapatuen batez be. Zerako zu holan aurkezpenero berrikuntza moduen aurten? Berrikuntza moduen? Nik hau pentsetago berrikuntza izan lehikela. El tiempo la ausencia deitzen da. Oin dala pare bat urte edo eta bi liburu eurten zan, Durangoko tipa batek idatzi ban, eta zinbaz, minbiz auki ban, eta bere egunerokotasuna kontetan ban, eta hau, liburu hau idatzi dau bere aita. Momentu zelako izendan, eta holan kontetan. Orduen, nik hau erosi diot, pentsetan dut ondo egon aldala, pasaen urtien hau asko erosi izan. Eta holan berrikuntzari, horrek bien. Bentse badauela aukera zer ikusteko eskualdien sortzen danaz, ezta? Eta gauza askori buruz, txistuari buruz, perretxikoei buruz, herriei buruz, gauza asko dauz, aukera mordue dauz.